seguru, zerri inguruan edo bertsolariak izango ziren, ez? Bai, ni justu dakat goguan, zahardua upelaketan zian, gaina erretratua deba horbueltaka badabil, txirrita eta ne arreba, ne izeba gaztiena, haiten arreba gaztiena, eta nere bianaiak, ni ez nahan. Nio bianai, eta izeba, txirritakin, kupelen aurrian, hola gau batien entorre zian, oain zue bezala, gau batien entorre zian, da argileak oain bezala zian gara jaitan, guia minibin, eta hane altzutenak, kandelak eta pixututa jarrita, altzuten bezala, mauriko, altzuten guzu jengo zuten, dudik gabe, eta anatazien zuten erretratuak. Eta orduan, txirrita, lan esan dena izeba, eta beste berriz, xatorrin hori bai. Eta arratzian, geho ondorenian, umuria jarri zaren abite, eta hori ahun bihar ba, eta eskailburua, hola kurbak intzun, eskailburua, gora jotzeko, eta handikan, bi xatorrin eta txirrita, bilek batzoi nik iztakil. Launa berzo, iruna, ambientien, kantatu zizuzten. Eta hola, olea junda, behan duzu egiten zen, bilek edadeko. Gutzako, niretzako orduan oso zarra zirenaik, oso zarrak, baina bilek 75 urte. Xatorren 75 urtekin nintzen, zilita aileitu gabe, 75 urte aileitu gabe txirrita, hiltzian, agostuan konbitzen zituen txirritak eta junioan hiltzan, 3 de junio, hiltzan, bestia berriz gaztioa zan, 4 urte ez, 8 urte gaztio zan, xatorrino, eta uare, be edadean, 76 urte, egin da hiltzan. Puntia-puntiako bertsolaria omentzan Saturnin gura, ez? Hala esaten dute, nik ez den motioik, eta norberia famatzen haitzi ez da gauzan, jendiak esateu, gizon zintzua. Eta berzuta juten mentzan, deitu ezkeo, baina eskun nahi. Baina berzutan bazte bazan, gue amazan aita hitu, zahardu, jagor, illa bazerriro, zahardua, gainaitan. Eta bate bestie txandan, saltzeko, irikitzeko. Eta bate bestie launtze igual. Bazarrean traste zarraketa izate dira, eta zahardua jarri, datorren lagun batien jarriko dugu. Orduan, taila garbitu, eta eskoa pasa, eta arruinan zariak izaten ziren, oan izango, eta aikentzea, eta garbitzea, eta juten mentzien. Eta ala jun, eta gehoan humoria, atzaneako pixkatean da, humoria, eta gazteronen hortan, ni jaiotzen izaren txian, ni justu dakat goguan. Nona nibili zian, zazoiko mutilak, orduan, da, harrikozkorren bat aneon bihartzun, da, bat eztiei behotu zian nio, bara horik etzien oskiaziko, eta han, uazeina jaso. Eta bat eztiei animatzen, nahi ez jasotziak geho behar jasotzeko, eta ala ezabilela, eroi, eta pixkat altxetetako eta biez harrapatu. Odola zaiola, biezetik lertu erdi lertu eta orduko juergak. Bestia berriz, hau haitu edet, neonek ikusi ez. Baina gue gurazuak eta, zahardua saltzen da zehola, jendia zabilela, armatu dute, eta bat pixkat eaten zuen nahizaki, eta ari launtzeko partez kalte inezi, gehioan hasi, eta antzabilen intertian ganauk. Kati egin da, lorrien esate garen joan guk, arian da goldien dibiltzeko katia, halakoa, timuiak izatea, ordu minuin, eur bat, urterien sartzeko, eta erditik amarra eman da katia. Halakoan, karri arrastaka, eta lemezi esegi hasi, eta geho apreta lotu. Katiei, eta geho handikan altxa zein bihar, eta ondo esan da, altxasi eta ozen eatea, ozen baso atea, ozen besti eatea. Eta ala, noite altxasi, eta balentik gehu. Eta geho, geixio eatezu nien, ean astezi joten nien, launtzeko partez kalte eiteko, eta hartu, altzan zakoik bakarrena hartu, eta txoin, pixka, eta
zurrien hola arraskatu. Beste, olako bromak. Eta geho, bera, geho bide kaskarrak. Oain ez da, errata, beti biriak etzan, orduan. Altzamezela pasak, ganau biria, eta ganauak mendik eta abientokin, beha bakarri ibiltzen ba, egiteu pausua markatu. Eta ikusi, oain gutxi ikustea baino, pausua, taka, beha oneskua. Erdian koskorrak atzea, eskailera bezala, uste dute ganau beha bakarrik, inor gilatu gabe. Alakuak eta zein lehen nuhun, eta ni hemendik eta ni orgoitik eta hunak eta olako tokita, aber zein lehen nuhutean, paraje txarra. Eta gero bat eroitzen mazan, ua bihar, festa, olako festa.